Aita Mari erreskate ontziak 172 pertsona erreskatatu ditu Mediterraneo erdialdean 284 pertsona salbatu dituen operatibo baten baitan. Era berean itsas salbamendu humanitarioak Maltako eta Italiako agintarien ekintza eza eta nazioarteko legedia ez betetzea salatu du. Kaixo eguerdion Aita Mari, erreskate ontziak 172 pertsona erreskatatu ditu Mediterraneo erdialdean haien segurtasuna bermatzeko. Txalupak Lampedusako hego-mendebaldean zeuden sar eremuan, non Maltak salbamenduan eta erreskatean erantzukizun zuzena duen Maltako eta Romako koordinazio zentroi berehala manzitzaien haien egoeraren berri. Eta Maltako agintariek erantzunik eman ez zutenez eta italiarrek esku hartzeari uko egin ziotenez, salbamendu txalekoak maratu ziren eta Aita Marin 172 pertsona ontziratu ziren. Eta dagoeneko aurkeztu dute Bermeoko alkate berria. Nadia Neme Somali du izena eta EH Bilduko ordezkaria da. Bera izendatzea erabaki dute koalizioak eta Guza plataformak akordioa lortu ondoren. Izan ere, aginte makila hartu eta gutxira dimisio eman zuen Asier Larrauri Bermeoko EH Bilduko zerrendaburuak. Bi alderdien arteko negozioak ez dira errazak izan azken egunotan, baina erabaki dute koalizio abertzaleko zerrendan bigarrenak alkatea izatea eta Xabier Ortuzar Guzaneko ordezkaria alkate orde. Eta Gasteizko udaleko gobernu batzordea osatu dute dagoeneko. Maider Etxebarriak Gasteizko alkateak alkatetzaren dekretua sinatu du alkate ordeak izendatzeko. Beatriz Artolazabal izango da lehenengo alkate ordea. Zer gehiago dakigu Nerea? Momentuz alkate ordeak iragarri dituzte. Beatriz Artolazabal izango da lehenengo alkate ordea, bigarrena Jon Armentia, hirugarrena Iñaki Gurtubai eta laugarrena Borja Gutierrez. Horrekin batera alderdi bakoitzeko zinegotziak aurkeztu dituzte, baina oraindik zehazteke dago nor izango da saila bakoitzeko burua. Eta Zea Maiz taldeak jaso du aurtengo Adarra saria. Donostia Kulturak urtero musikaren nazioarteko egunean banatu ohi duen Adarra saria jaso du taldeak. Donostiako Victoria Eugenia antzokian izan da ekitaldia eta Eneko Goia alkatearen eskutik jaso dute saria. 25 urtetik gorako ibilbidean karitateari eta arrakastari dagokionez, arrakasta handia lortu izana aitortu dute taldeari. Saria jaso ostean kontzertu emanaldi bat egin du taldeak, hainbat gonbidatuk lagunduta. Igor Elortzak, Elena Setienek, Olaia Intziartek, Francis Diezek, Ainhoa Moiuak, Rafa Ruedak eta Gorka Orbizu. Eguneko titularrak aipatuta heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari, baina oraingoan Bizkaira joko dugu. Izan ere, dagoeneko aurkeztu dute Bermeoko alkate berria. Nadia Neme Somali du izena eta EH Bilduko ordezkaria da. Bere izendatzea erabaki dute koalizioak eta Guza plataformak akordioa lortu ondoren. Izan ere, aginte bakila hartu eta gutxira dimisioa eman zuen Asier Larrauri, Bermeoko EH Bilduko zerrendaburuak. Nadia Neme Somali, EH Bilduko ordezkaria izango da Bermeoko alkatea, koalizioak eta Guzan plataformak akordioa lortu ondoren. Izan ere, aginte makila hartu eta gutxira dimisio eman zuen Asier Larrauri Bermeoko EH Bilduko zerrendaburuak. Dimisioa aurkeztu ostean, bi alderdiek erabaki dute koalizio abertzaleko zerrendan bigarrenak alkatea izatea. Akordioa betikotuko dute ostiraleko udalbatzan. Oharbidez, akordio horrekin pozik agertu dira EH Bildu eta Guzan. Izan ere, proiektu politiko amankomun bat martxan jarriko dute, bermeotarren behar izanei erantzun emateko, eta Bermeo feministagoa, parte hartzailagoa, anitzagoa, justuagoa eta jasangarriagoa lortzeko hain zen ere. Eta helburu horiek guztiak lortzeko talde prestatua dutela adierazi dute. EAJak irabazi zituen Bermeoko udal hauteskundeak 8 zinegotzi erdietzita. EH Bilduk 5 lortu zituen eta Guzan plataforma independenteak 4. Baina udal gobernua osatu dute koalizioak eta herri plataformak. Hala, Nadia Neme Somali izango da alkate eta Xabier Ortuzar alkate orde. Eta Gasteizko udaleko gobernu batzordea osatu dute dagoeneko. Maider Etxebarriak Gasteizko alkateak alkatetzaren dekretua saiatu du alkate ordeak izendatzeko. Beatriz Artolazabal izango da lehenengo alkate ordea.
PSek eta EAJak gobernu akordioa hitzartu dute Gasteizko udalean eta lanean ari dira. Egin duten lehenengo bete beharra sailak banatzea izan da. Era berean aurreko legealdiko antolaketa nabarmen aldatu da. Nerea. Lau arlotan banatu dituzte sailak eta alderdi bakoitzak bi kudeatuko ditu. Alderdi sozialistak alkatetza, ogasuna, giza baliabideak, kirola eta ogasuna, eta hiri eredua, ingurumena eta ekonomia sustapena sailak izango ditu. Lehenengo aldiz berdintasuna alkatetza sailaren barruan kokatuko da. EAJak berriz pertsonei zuzendutako zerbitzuak eta zaintzak eta administrazioaren modernizazioa eta espazio publikoaren hobekuntza izango ditu. PSek eta EAJak Gasteizko udalerako gobernu akordioa hitzartu dute 2023-2027 legealdirako. Aurrera egiten jarraitu ahal izango dugu. Udalek funtsezkoa duten zerbait bermatzearekin batera. Hiri plural batek halako baita gure Gasteiz merezi dituen egonkortasuna eta gobernu zorrotza. Indarrak batzen baditugu, aurrera egingo dugu eta azkarrago egingo dugu. PSek bi arlo kudeatuko ditu. Alde batetik alkatetzaren, ogasunaren, giza baliabideen eta kirol eta osasunaren arloa kudeatuko du. Bertan lau sail jasotzen dira alkatetza, harreman instituzionalak eta berdintasuna, ogasuna, giza baliabideak eta kirola, osasuna eta garapenerako lankidetza. Bigarren arloak hiri eredua, ingurumena eta ekonomia sustapena kudeatuko ditu. Eta horren baitan bi udaltzail izango dira. Hiri eredua etxebizitza, garbitasuna eta ingurumena eta ekonomia sustapena, enplegua, merkataritza eta turismoa. EAJak berriz beste bi arlo zuzenduko ditu. Pertsonei zuzendutako zerbitzuak eta zaintzak eta administrazioaren modernizazioa eta espazio publikoaren hobekuntza. Lehenengoan sartuta daude gizarte politikak, segurtasuna eta kultura eta hezkuntza sailak. Bigarrenean aldiz espazio publikoa eta auzoak, administrazioaren modernizazioa eta gobernu irekia. Bestalde, Jose Antonio Susok, Araba Buru Batzarreko presidenteak, Radio Vitorian egindako elkarrizketan adierazi du Gorka Urtaranentzat eta alderdiarentzat onena izan zela hark Gasteizko alkategai gisa ez jarraitzea. Era berean azaldu du EAJaren eta PPren artean ez dagoela eskutuko plan bat. Azkenik, Araba Buru Batzarreko presidenteak 2016tik iragarri du 2025aren hasieran kargua uzteko borondatea duela. Arabako Foru Aldundian hauteskundeetan EAJak lortu zituen boto gehien eta EH Bildu bigarren indarra izan zen. Alderdi soberanistaren Aldun Gaiak Eba López de Arroyabek iragarri du aldun nagusi izateko hautagaitza aurkeztuko duela. Nerea. López de Arroyabek azaldu duenez bi gehiengo osatu daitezke Aldundian soberanista eta progresista eta azpimarratu du bi aukerak EH Bilduren inguruan artikulatzen direla. Hori dela eta bere hautagaitza aurkeztu du inbestidura saioan. Aldun nagusirako nire hautagaitza aurkeztea erabaki dugu. Arduraz eta lurraldearekiko konpromisoz. Botoa eman diguzuenei erantzuteko, baina baita ere gainerako guztiei. Hori bai, humiltasunez eta eguneroko lanarekin. Sinetsita gaudelako Arabaren norabidea aldaketaren eragile nagusia EH Bildu dela. Gau garela gobernuko alternatiba bakarrak orain zein etorkizunean ere. Bestetik, Bizkaiko Batzar Nagusien eraketa eginda Gernikako Juntetxean, beste behin Ana Otadui jeltzaleak hartu du presidente kargua. Hala Bizkaiko Batzar Nagusietan legegintzaldi berria abiatu dute. Bizkaiko Batzar Nagusien 2023-2027 agintaldiaren eraketa eginda Gernikako Batzaretxean.
Beste behin ere, Ana Otadui jeltzaleak hartu du presidente kargua. Ez da beraz ezustekorik izan. Votos a favor de la candidatura de doña Ana Otadui Viteri, 34, votos en blanco 17. Queda proclamada, pues, presidenta de esta Cámara, doña Ana Otadui Viteri. Hala, Bizkaiko batzar nagusietan, legegintzaldi berria abiatu dute. Foru hauteskundetan aukeratuak izan ziren 51 ordezkariei euren alkietara joateko deia eginez hasi dute saioa. Batzar nagusitako mahaiko presidentzia eskuratzeko gehiengo absolutua behar da lehendabiziko bozketan, eta hori lortu du eta huik. Ondoren presidente ordeak izendatzeko beste bozketa bat egin da, eta Begoña Gil, PSeko eta Idoia Muruaga EH Bilduko ordezkariak hautatu dituzte. Kaso horietan, boto gehien izan dituzten 2 pertsonak izendatu dira. Hau da, idazkaritzak izendatzeko ere formula berdina erabili da. Behin betiko maila osatutakoan amaitutzat eman da lehendabiziko saioa Bizkaian. Baina handik eta ordubetera bigarren saio bat egingo da batera ezintasun batzordea aukeratzeko eta diputatu orokorra izendatzeko saiorako deialdia egingo da. Eta Nafarroako Parlamentua Maria Txibitek 21 boto beharko ditu presidente izateko, baina gobernatzeko 26 beharko ditu. Jokaldia aurrera aterako da, soilik EH Bildu abstenitzen bada, duela 4 urte gertatu bezala. PSN bere aldeko botoen truke Geroa Bai eta Zurekin hurrengo gobernuan sartzea negoziatzen ari da. Entendemos que el Partido Socialista va a tener una reunión bilateral, llamará para tener una reunión bilateral con Geroa Bai, pero eso sí, y hay que dejarlo claro, para dialogar, para negociar, pero en ningún caso para acordar, porque en ese acuerdo tiene que haber los 21 votos que son necesarios para la conformación de ese gobierno. Estatu Batuen eta Txinaren arteko tentsio diplomatikoa baretzeko konpromisoa hartu eta biharamunean, Joe Biden etxezuriko maizterrak egindako adierazpenak pitzadura bat eragin du 2 potentzial artean. Izan ere, Bidenek diktadoretzat jo zuen Txinako presidente Xi Jinping. Pekinen arabera, bien arteko erlazio diplomatikoa inoiz baino okerrago dago. Etxezuriko maizterrak azaldu duenez, Xi oso lotxatuta sentitu zen Txinak ustez, espioitzarako erabilitako aerostatu bat AEB-tako aire eremuan atzeman zutenean urte hasieran. Txinako agintariak bere hitzetan ez zekielako aerostatu bat zeruan zegoenik. AEB-tako estatu idazkari Antony Blinken Pekinen egon zen igandean eta astelenean eta adierazi zuen aerostatuaren afera itxi egin behar zutela. Bidenen hitzak ez dituzte batere ongi hartu Pekinen. Txinako atzerri ministerioko eledun Mao Ningek atzo esan zuen oso zentzugabeak eta arduragabeak direla. Eta EH Bilduk zahar etxen dekretu berriak aldaketa gutxi dakartzera azpimarratu du. Ezartzen dituen parametroak Espainiako estatukoen azpitik geratzen direla adierazi du koalizio abertzaleak azaldu du, atzean geratzen dela egoiliarrak hartatzeko ratioetan, zentroen tamainan eta euren baldintza materialetan. Dekretua zuzendu ezean, EAEko egoitzek Espainiako estatu osoko arreta maila okerrena izango dutela azpimarratu dute. Egoitzetako egoera ez da jasangarria eta atzean geratzen ari gara. Eta oraindik atzerago geratzea planteatzen zaigu bide berri honekin. Guk uste dugu adostu egin behar dugula adinekoen egoitza eredu berria. Egoitzetan eskaini nahi den zaintza eredua zein den, nola zaindu nahi ditugun han daudenak, nola nahi dugun bizitzea eta nola albidetuko dugun bere bizitza proiektuak garatzea egoitzetan dauden personek. Adostu behar dugun nork zaintzen duen eta nola, ze baldintzak material behar diren horretarako. Hitz egin beharko da ratioak ezartzeko formulataz, zentro horietan behar diren perfil profesionaletaz. Eta hitz egin behar dugu kudeaketa ereduari buruz, gure ustez adinekoan zaintzarekin negozio egitea ez baita zilegi.
Bestalde Gasteizko Mitxelineko gehiengo sindikalak eta zuzendaritza lan hitzarmena sinatu dute. Hala ere gutxiengo sindikalak elkarteratzea egin du hartu duten erabakia salatzeko. Izan ere, Gasteizin egindako erreferendumean proposamena ez zen onartu. Nerea. LAB, ELA, CGT eta ESK sindikatuek salatu dutenez, sinatu duten lan hitzarmenak ez du jasotzen langileek bozkatu zutena. Hala ere, beste lantegietan emaitza bestelakoa izan zen eta erreferendumak estatuko lantegi guztietako emaitzak batera zenbatzen dituenez, hitzarmenak aurrera egin du. Elkarretaratzearen helburu nagusia da zuzendaritzak eta gehiengo sindikalak onartuko duten lan hitzarmenaren ukatzea kaleratzea. Sindikatuek diotenez lan hitzarmenak ez du jasotzen Gasteizko langileek bozkatu zutena. Izan ere pasadeen astean egindako erreferendumean Arabako lantegian etzen onartu zuzendaritzaren azken proposamena. Plantillako 2000 beharginek hitzarmenaren kontra bozkatu zuten. Hala ere gainontzeko lantegietan emaitza bestelakoa izan zen. Almeria, Valladolid eta Aranda de Duero udalerrietako lantegiek proposamena babestu zuten. Eta erreferendumak estatuko lantegi guztietako emaitzak batera zenbatzen dituenez, hitzarmen proposamenak aurrera egin du. Gauzak horrela gutxiengo sindikalak salatu nahi du azken erabakia. Azpimarratzen duenez, lan hitzarmen horretan soldata egoerak ez ditu KPIa kontuan hartzen. Aldarrikatzen ari gara batez ere sinatuko duten sindikatuei esatea Gasteizko langileriak ezetz esan zuela enpresaren ofertari. KPI lotuta dagoen igoera bat, ez dakit, orain egin dute KPI-arekin lotuta, baina jarri dute muga, eta bakarrik 2% heltzen da muga hori. Bestalde, Lasarte Oriako Mitxelineko lantegian, ostegun honetan erreferenduma dute. Asteartean zuzendaritzak proposamen berria egin zuen, eta enpresa batzordeari adierazi zion ostiralera arte zuela erantzun bat emateko. Egun osoa izango dute lantegiko 500 langilek bozkatzeko. Sindikatuek ez dute jakinarazi zer bozkatuko duten, ELA izan ezik. ELAk adierazi duenez proposamenaren aurka azalduko da. Gipuzkoako hotelen okupazioa 185 eta 190 artekoa izan da ekaineko lehen 3 asteotan. Uztailean eta abuztuan antzeko datuak espero dira. Pandemia aurreko datuetara heltzea aurreikusi du Gipuzkoako hotelak elkarteak. Eta ekainaren 28an hasiko da Getxo Jazz jaialdiaren 46. edizio. Uztailaren 2an amaituko da jaialdia eta 18 emanaldi hartuko ditu. Bai musike berri esparruan, bai Alagortako geltokia plazan. Jazmeia hor abeslari gazteak emango die hasiera kontzertuei. Gaur aurtengo nazioarteko jazaldia aurkeztuko dugu. Folk jazaldiarekin batera, Getxoko musika hitzordurik garrantzitsuena bihurtu delarik. 5 egunez, ekainaren 28tik uztailaren 2ra, dituen ikaragarrizko kalitatezko programazioa hurbilduko diogu publikoari, hainbat emanaldi desberdinetan artista konsakratuen trebetasunak aurkezteko eta baita gazteen talentua uztartzeko ere bai. Getxoko udalarentzat
poz handia da, musika genero hau publikoari berriro ere hurbildu ahal izatea. Horrez gain, kaleko kontzertuak ere izango ditugu, kultura, herritarrei hurbiltzeko egiten den apustua indartuz. Ez da ahaztu behar gainera Getxok urtero hasiera ematen diola Jazz Euskadi zirkuituari. 26. edizioa dugu aurtengoa, eta egia esan Getxoko jazaldia guztiz errotutako festival ekimen bat dugu gure lurraldean. Eta zuzeneko musika Gasteizko Falerina lorategira itzuliko da uda honetan. Belar Soundsek doako 7 kontzertu eskainiko ditu ekainaren 24tik irailaren 16ra. Sarrera libre izango da Falerinako lorategia bete arte eta kontzertuak arratsaldeko 7tik aurrera izango dira. Zu argitan izarra josten, izenak zeruan idazten, zuekin egan. Zu argitan. Nola ekin diztira hemen ez egotean bihar izan senti nahi dut kantu hau abestean. Zu argitan izarra josten, izenak zeruan idazten, zuekin egan. Elkarrekin amesten, handitan zer izango garen, hemen edoan. Zu argitan, beldur nire hauziek, osorik janatzaten. Eta Frantziako turaren harira gure eskuk argi utziko du uztailaren 1, 2 eta 3 bidasoaren 2 aldeetan herri bat dagoela. Izan ere, Euskal Herria mundura eraman nahi du gure eskuk Frantziako turrean. Helburua da, turaren bidez munduari erakustea Euskal Herriak 7 lurralde dituela eta erabakitzeko eskubidea duela. Era berean turrerako ikurrinak aurkeztu ditu gure eskuk. Gure eskun, turrak nazio artean duen. Oihartzuna probestuko dugu gure mesua lau haizetara zabaltzeko. Hau da, Euskal Herria 7 lurraldez osatutako herria dela, eta geure etorkizuna libre erabaki nahi dugula. Euskal Herriak erabaki Basque Decide leloa duten 60.000 ikurrin banatuko ditu gure eskuk turrean. Erabakitzeko eskubidearen aldeko aldarria mundu osora zabaltzeko. Ikur horiek eskuan errepide bazterretara ateratzeko deia egiten diegu Euskal Herritarrei. Guztion artean argi adierazteko gure etorkizuna erabakitzea gure esku egon behar dela. Turreko antolatzaileentzat bertan amaitzen da Espainiako zatia. Eta Frantziara sartuko da lasterketa. Guretzat dena da Euskal Herria. Bidasoa ez da muga, zubia baizik, eta herri honen jarraipena irudikatuko dugu bertan. Eta elkarrizketari tartea zabalduko dio orain gaurkoan, Ainara Plazolarekin egin dugu hitzordua, ELA sindikatuko kidearekin. Lan guzti honi deitu dio erori beharraina. Eta, bueno, egia da, erori beharraina datza bizitzak edo bizitzan zehar ibiltzearekin prozesu guztiak, ez dakarren guztiak. Dela, altxatu, erori, ibili, altxatu, erori eta hori. Erori beharraina, ibili beharraina eta berriz altxatu edo berpiztu beharraina. Eta, bueno, jeisteko eta erortzeko denbora egon da, galera pertsonalak eta horrelako gauzak, eta pizka bat, bai, hortikan hasi egin dela diska edo guzti hau, ez.
matxoak gara 6 dantzariz osatutako taldetxo bat, eta gara Iker Tania, Izadi Naia, Daina Tani, eta ezagutu ginen alaitzeko eszenikoa egiten, batxillergoa. Bada, 12:00 pasata iritsi zaigu uneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gurekin Ainara Plazaola, elako ingurumeneko arduraduna, ondo etorri, gurera. Eta gaur izango dugu izpide, orain gutxi argitaratu zuen txosten bat, non Euskal Herriko trantsizio ekosozialaren norabidea jasotzen den, bere orokorrean ala ere konta iguzu, zerta datorren txostena, zer da jasotzen duena? Txosten honek egiten du pixkat gaur egun ikusten dugun egoeraren diagnostiko bat eta proposamen batzuk planteatzen ditugu, oinarri nagusi batzuetan zentratuta, eta oinarriak dira alde batetik ekonomia birkokatzea, energia trantsizio justu bat egitea, baita ere industri sektorearen trantsizio ekologiko bat egitea, eta baita ere bizitzak erdigunean jartzea. Gainera egia da, geroz eta gehiago entzuten dugula krisi ekosoziala bera, trantsizio ekosoziala egiteko beharra, zertaz gabiltza baina hitz egiten horixe ez, ekosozialarekin lotutako krisiaz gabiltzanean? Egia da krisi multzo bat, ez da krisi ekologikoa bakarrik, edo klima krisi bat bakarrik, badaukagu krisi sozial bat, ekonomia ere badago krisi batean, aldaketa konstantetan, krisi demokratiko bat ere badaukagu. Orduan, bada pixkat krisi ezberdinak uztartzen dituen edo krisi ezberdinak pairatzen ari garen momentu bat, eta horregatik esaten dugu dela krisi ekosoziala, ez? Horren irtenbidearen bila edo gabiltza nahian behintzat. Gainera, aipatu zuez nola ardatz ezberdinak barne biltzen dituen honek, beraz proposamenak ere ez, txostenean hainbat arlotan kokatuak badira. Hala ere ez, orokorretik biratuta argazkia zein dugu Euskal Herrian? Nik uste dut, mundu mailako krisi egoera batean gaudela, eta hemen gertatzen dena, beste hainbat lekuetan ere gertatzen dena. Bakarrik, hemen baditugula berezitasun batzuk, guk lan honetan esan dizudan bezala, hemengo ekonomia eta gizartearen argazki bat atera nahi izan dugu, pixkat hemengo alternatibak, edo hemen behar ditugun alternatibak bilatu nahian, baina mundu mailako egoera bati aurre egiten ari gara, eta horrek bere komplikazioa dauka, ez da hain erresa leku txiki batean gertatzen dena, edo gure koiunturan bakarrik gure esku dagoena edo aldatzea, mundu mailan dagoena ez dago gure esku nahiko genukeen bezala, orduan horrek beste komplikazio bat gehitzen dio egoera honi. Gainera, txostena biatuta ez, bai agertzen direla hainbat premisa ez, katastrofea ere etorri aldela gure buruetara, alaxe da katastrofikoa da egoera edo katastrofe baten aurrean bagaude? Guk atera dugun argazkiaren ondorioa edo, atera duguna ondorio nagusia edo, ez dakit katastrofea den, baina bai ipini dugu gure ekonomia zaurituta edo dagoela nahiko larri zaurituta. Baina da pixka diagnostikotik ateratzen ditugun ondorioak. Diagnostikonek esaten duena da gure ekonomiaren funtzionamentua badagoela menpekotasun handi bati lotuta. Alde batetik, kanpotik ekartzen den energia fosilaren menpeko gara, kanpotik ekartzen diren materialen menpeko gara, material horiek oso urriak dira munduan, oso arraroak, gero eta zailagoa da ateratzea, baita ere menpeko gara gure esku ez dagoen globalizazio edo mundu mailako ekonomi funtzionamentuaren menpeko ez dago gure esku bakarrik. Orduan, ikusten duguna da gure ekonomiak gaur egun daukagun testu inguruan oso ahula dela. Beste lekuetan gertatzen denaren peskizan gaudelako, ez delako hemen bakarrik antolatzen dena. Gainera horrek eragiten duena da baita ere izugarrizko mugikortasuna behar izatea. Ez eta azken aldian pandemia dela, gerra bat dela, ikusi dugu nola ez garen bat ere buru jabe gure ekonomian. Eta hori da pixkat
hortik atera dugun esaldia da, pixkat, zaurituta gaudela, ez daukagulako ekonomia, guk nahi dugun bezala antolatzerik, baldin eta ez baldin badugu hor guztiz eraldatzen. Esperantza puntu bat ere badauka txostenak. Bai, ez beraz naiz eta egoera kezkagarria baden, badaude aukerak honi buelta emateko. Bai, guk abiapuntu bezala hartzen dugu diagnostikoa, hau da, egoera hau da, baina gu ere ez gara beti egoera honetan egon. Orain eraman gaitu azken urtetan hartu diren erabakia, batez ere globalizazioaren prozesuak eta izugarrizko energia beharrak eta material beharrak dituzten sektoreak garatzea, nazioartekotasun edo nazioartera joan behar hori, esportaziora bideratuta. Erabaki guzti horiek eraman gaituzte egoera hontara, baina beste modu batera ere funtzionatu dugu. Zenbat eta urte gehiago atzera egin, funtzionatzeko modu ezberdinagoa zen. Eta guk pixkat ekonomiaren birkokapenera edo berriz ere gure lurraldera jarduera hori ekartzea eta ahalik eta gertuenarekin funtzionatzea da egiten dugun edo guk proposatzen ditugun neurrien abiapuntua, ez? Pixkat diagnostiko katastrofista horretatik edo abiapuntu hartuta, ona ekonomia ekarri eta hemen funtzionatzearen proposamena egiten dugu. Bai, zentzu horretan aldarri nagusia bada sakoneko eraldaketa bat, proposamenak aipatu dituzu, zentzu dira ardatz nagusiak hor? Hor, ardaz nagusiak dira, alde batetik energiari loturikoak eta materialei loturikoak, hor aurrikusten da egon daitekeela azken 2 urtetan edo izan diren energia eta material krisi gehiago. Orduan, pixkat horrei erantzun emateko gu planteatzen duguna da energia fosilak alde batera utzi eta berriztagarriekin ahalik eta gehien funtzionatu ahal izatea, eta material birziklagarriekin eta funtzionatu ahal izatea. Hau da, ekonomia edo industrian batez ere baliabide horiek behar diren lekuetan trantsizio bat egin ahal izatea, birkokapenarekin batera pixkat dibertsifikazioan, ez? Orain oso zentratuta dago sektore gutxi batzuetan eta beti esportazioari begira, ez? Orduan hori da puntu nagusietako bat, ekonomiaren birkokapena eta energia berriztagarriak, baina gero arlo sozialean ere baditugu hainbat proposamen bizitzak erdigunean jarri eta pixkat bizi baldintzak ere hobetzearenak trantsizioa ekologikoa eta soziala izan behar delako, ez? Baditu hor hainbat bide. Bai, ez beraz, hortik eragita litzateke agian lehenbiziko pausoa edo zeinek du gehien bat honen ardura? Bueno, ardura edo egin beharrak behintzat denok ditugu. Egia da, erabaki batzuk hartu direla norabide hau hartu denean eta hori badago borondate politikoari lotuta alde batetik, baina badago ere bai hor interes ekonomiko bat edo botere ekonomiko bat bere kalkuluen arabera mugitzen dituena ariak, ez? Ate birakariak aipatzen baldin baditugu, badakigu bai enpresa energetikoetan eta baita enpresa handietan ere politikariak eta enpresa buruak alde batean daude egun batean, hurrengoan bestean eta beraiek dira hor erabakiak hartu edo erabakiak bultzatzen dituztenak, baina guk ere mobilizazioaren bidez, guk sindikatu garenean uste dugu kalean ere borroka hori egin beharra daukagula eta aldarrikapen horiek egin behar ditugula jendeak ere ikus dezan badaudela alternatiba batzuk egoera honi buelta emateko eta beti berdinak ez sufritzeko. Bai, ez, azken urte hauetan ez, halako krisiari aurre egiteko gobernuetatik eta antzekoetatik badabiltzala hainbat neurri aurrera eramaten, ez? Hala ere, uste duzue erronka honi, ez, arduradun hauek prest daudela heltzeko? Ez, beraiek hartzen dituzten erabakiak argi dago beraien interes propioetara eta ezkutuan dauden edo ja dagoeneko nahiko ezagunak ditugun interes horietara bideratuta daudela. Borondate politikorik ez dugu ikusten. Guk nahi dugun trantsizio edo eraldaketa sakoneko hori egiteko. Makillajea pixkat, bai, ez, ematen da, promesak egiten dira, CO2 isurketen inguruko neurriak eta horrelako kontuak, ez? Baina egun seinalatuak direnean, argazkiak, baina berez oinarrian dauden aldaketak
ez daude prest aldaketa horiek egitera, edo ez daude prest beraien botere esparru hori inoren eskustera, ez? Ez, beraz, nolabait laburbiltzearren gaur egun aipatzen diren ez Green Deal politika horiek benetako problemei ez diete aterabiderik eskaintzen. Ez, egia da Green Deal eta horrelako proposamenak Europar mailan eta egiten direnak, gero estatuetara eta hemengo administrazioetara ere ekartzen direnak, urtetxo batzuk dira proposamen hauek egiten ari direnak, eta adierazle batzuk neurtuz gero ikusten dugu hauek aipatzen eta hasi zirenetik eta orain arte aldaketarik ez dela apenas ikusten. Nik uste eta adierazgarriena dela CO2 isurketak edo berotegi efektuko gas isurketak, ez? Duela 10 hamarkada bat baino isurketa maila altuagoak ditugu. Eta badirudi, azken hamarkadetan, klima aldaketa denon ahotan dagoela, gobernuen erabakiguneetan ere oso kontuan hartzen direla, badaude klima aldaketa legeak, eta horrelako gauza pila bat, baina gero egoera adierazleekin eta datuekin aztertzen baldin badugu, gero eta energia fosil gehiago erabiltzen da, gero eta emisio gehiago daude, gero eta biodibertsitate galera handiagoa daukagu, eta badirudi errealitatea alde batetik doala eta politikak bestetik, ez dute inongo antzekotasunik ia, errealitateak eta politikek. Bai, ez gurean orain politika aipatu duzula ez, egia da, justu ez, hauteskundeen milaka zurrunbilotan sartuta bagaudela, eta bestak beste gurean ez, industriaz ere entzun dugu asko hitz egiten, egia da zerbitzuak eta industria badirela ekonomiaren zentro importantenetariko batzuk, Euskal Herrian desindustrializazioa hitz egiten hasi dira hainbat dagoeneko, nola erreparatzen diozue afera honi? Diagnostiko hau egin genuenean, hasiera batean, pentsatzen da beti, industriak baduela ingurumen ikuspuntu batetik behintzat gure alorrean, badaukala pixu berezi bat, bai kutsaduran, bai hondakinak sortzerakoan, edo emisioen inguruan, ez? Eta tertziarizazio prozesuak edo zerbitzuek pixu gehiago izateak, badirudi ekologikoago edo egiten gaituela, ez? Edo kalte gutxiago egiten dugula. Eta sektore aztertzen hasten baldin bagara, konturatu gara, eta hau guretzat ez da berria agian, baina begibistan geratu zaiguna da, bai zerbitzu sektoreak eta baita industriak ere, izugarrizko eragina daukatela ingurumenean, klima aldaketan eta krisi ekologikoan. Zergatik, gaur egun gure zerbitzu sektore nagusiak alde batetik logistika, eta beste alde batetik nazioarteko merkatuak direlako, ez? Merkataritza, eta horrek izugarrizko mugikortasuna eskatzen du, mugikortasuna petroleoan daukagu oinarrituta, eta horrek eramaten gaitu, industriak egiten dituen kalte guzti horiek, zerbitzu sektore horietan ere ematera. Orduan, bai sektore bai eta bai bestea, trantsizio horren beharrezkotasun horren adierazle garbiak dira. Justu gaude gure ekonomiak lan egiten du, kalte gehien edo ingurumen ikuspuntu batetik, kalte gehien egiten dituen sektoreetan. Eta zentzu horretan beraz ez, zuen proposamena nondik joango litzateke ez, industriarekin lotuta agian batez ere? Industriarekin lotuta, guk momentu honetan, diagnostiko hau eta proposamen hauek egin ondoren, ikusten dugu beharra sektore irtenbideak bilatzekoa. Hau da, ez da berdina industria sektore bat emisio asko dituena, edo industria sektore bat, hondakin asko sortzen dituena. Orduan, pixkaz, industri barruan dauden sektore horiei bakoitzari bere irtenbidea eman behar zaio, baina beti ere trantsizio ekologiko horretan, ez? Uste dugu dibertsifikatu behar dela jarduera, ezin garela sektore gutxi batzuetan zentratu, hor ikerketa lan handiak egin behar dira, diseinu lanak, egiten duguna agian utzi behar da egitea eta beste modu batera egin, edo beste gauza batzuk egin, adibidez autogintzan azken urteetan osoikoa da entzutea ez bakarri sindikatu edo eragile sozial edo ekologisten ahoti, baizik eta enpresa buru beraiek esaten dute trantsizio bat beharrezkoa dela, ez delako posible gaur egun bezala jarraitzea. Eta hor, kotxe elektrikoaren alternatiba eskaintzen dute, nahiko zalantza handiak jartzen ditugu guk, mugikortasunaren irtenbide bezala kotxe elektrikoa denik,
Baina egia da, sektore batzuetan ikusten dela ja trantsizio horren behar handia eta gauzak oso ezberdin egiteko behar. Orduan, sektore eman beharko dira aldaketa horiek eta orokorrean industrian egin beharko dira gauzak bestera batera eta beste gauza berri batzuk ere egin beharko dira funtzionatzen segitu alizateko. Zero egia da, ez, talako eraldaketa handiez hitz egitean, ez, jendea asustatu edo ere egiten dela, ez, ea alako trantsizioek, nolako arriskuak dakartzan, ez, pertsonen bizitzetan, izan ez dakit industriarekin lotuta agian, ez, lanpostuen murrizketa dela, edo zerrak pilatzeko gaitasuna apaldu, hori nola da benetan? Egia da, sektore baten birmoldaketa bat egiten denean, hor, enpleguak sufritu dezakela galera bat, aldatuko diren, edo gutxituko diren, edo murriztuko diren sektore horietan. Baina egia da, trantsizio honetan, beste sektore batzuk ere gehiago garatuko direla, edo sektore berri batzuk sortuko direla, eta horrek esan nahi du enplegua ere sortuko dela. Kontua da, enplegua baten sektore batzutan desagertu eta besten sortzeaz gain, lana bera ere banatu behar dela, aberastasunaren banaketa bat eman behar da, lanaldiaren murrizketa bat lana banatzeko, eta trantsizio honetan enpleguari dagokionez ere, langile klaseak ere, trantsizio justu bat izan dezan. Bai ez, eta sektorez gabiltzara ez, elikagaietara begirada jarri eta kasunetan ere ez, indartzeko beharra nabarmentzen duzu txostenean besteak beste, zein da egoera? Egia da geroz eta gehiago hitz egiten dela, eta entzuten dugu agian ez, nekazaritzarekin lotuta, beltzaintzarekin lotuta, eredua ere ez, badabilela agortzen, hemen zein da argazkia? Bai, eredua bera oso industriala da, bai Euskal Autonomia Erkidegoan eta baita Nafarroan. Nafarroan lehen sektoreak pixu handiagoa dauka, baina da agroindustriari lotutako sektorea da, oso industrializatuta dago. Horrek eragiten duen kaltea da, gainontzeko ekonomian eragiten duen berdina, ze funtzionatzeko modua berdina da, esportaziora bideratuta dago, hondakina asko, kimiko asko, kutsadura asko, orduan, eraldaketa beharra arrazoi berdinengatik eman behar da, baina elikadurari loturiko sektoreak badauka beste puntu bat, agian beste industria batzuk ez dutena da. Eta da, pertsonek beharrezkoa dutela egunero jatea. Eta orduan, eskubide gisa edo oinarrizko behar gisa defendatu behar den sektorea da. Ez da beste sektore batzuk bezala. Horregatik guk elikadura sektorerako eskatzen duguna da, elikadura burujabetza garatzea eta gainera egitea eredu agroekologiko batean. Horrek ekarriko digun onurak, alde batetik da, eskatzen dugun ekonomiaren birkokapen hori, mundu mailan ez funtzionatzea eta mugikortasuna eta energia fosilien erabilera hori asko murriztea. Eta eskatzen dugun energia kontsumo murrizketa hori sektore horretan izugarri izan daiteke. Beraz, lortzen ditugun aldaketa hauekin lortzen duguna onura bakarrik da. Hau da, sektorea gehiago garatu, enplegu gehiago sortua. Eredu agroekologikoan enpleguak asko ez duinagoak dira agroindustrian dauden enplegu prekarioak baino. Elikadura osasuntsu bat izango litzateke, ingurumen babesa bermatuko genuke. Elikadura burujabetza eta justu sektore hau birkokatzeak onura ikaragarri ekarriko lituzke. Egia da azken urteetan gailendu diren ereduak ez, makrotik asko badutela, gero egia da heltzen badabiltzala aldi berean ez, hainbat neurri ez dakit makroetxaldeak esaterako txikiagoak izan daitezen eta hori litzateke bidea adibidez? Bai, egia da herri honetan zorionez eredu hori ez da guztiz agortu. Oraindik egia da geratzen diren baserriak edo etxaldeak txikiak dira, oso egoera prekarioan daude, baina ereduak existitzen du. Eta gainera, badago jakintza hori, oso sektore berezia da, badago belaunaldiz belaunaldi pasatzen joan den jakintza bat, eta hori oraindik existitzen da. Eta gainera, sektore horretan dihardutenak prest daude jende berri hartzeko, badaude hor neurri berezi batzuk hartu daitezkeenak, lur sailak babestu, eredu industrial alde batera utzi eta agroekologikoan zentratu alizateko, gazten sarrera, eta egia da,
existitzen den sektore bat dela, eredua dela, eta hori indartu behar dela makroetxaldeen eredua ezin daiteke izan gure eredua. Kaltea besterik ez ditu ekartzen. Bai, ez kasunetan agian aurretik ere aipatzen zenuen bezala, baliabide falta eta ardurak hartzaren falta nabarmentzen da berriz ere. Bai, orain momentuan bultzatzen den eredua ez bakarrik nekazaritzan, orokorrean da, mundu mailako merkatuan funtzionatzeko eredua, bilatzen den bakarra da, negozioak, hartzen diren neurriak, negozioak, bai energiaren sektorean, bai nekazaritzan, makroetxaldetan, negozio handiak laguntzea, eta ez pertsonak eta gizarteak behar dituen beharrak asetzea, ez? Hor dago pixkat, bakoitzaren ikuspuntua edo bakoitzaren apustua nun dagoen, eta gu alde batean gaude eta erabakiak hartzen dituztenak beste batean daude, argi dago. Gainera besteak beste ere tarteka hasieran ez, energia aipatu dugu, egia da krisi klimatikoarekin, trantsizio ekosozialaz gabiltzanean, lehenbiziko gauza edo geroz eta ezagunago egiten zaiguna badela energia bera ez, nondik atera behar dugu, nola eman aldaketa, kasunetan zein argazki ikusten duzu egun gurean ez, egia da azken urteetan prentsan esaterako ez, eolikoekin lotutako hainbat eta hainbat albiste ikusi ditugu, ez dakit, arriskutsua baden alako trataera bat, ez? Bai, egia da eztabaidaren puntu bat bakarrik dela hori, baina energiari dagokion eztabaida oso zabala da. Hasita energia bera sektore privatizatu bat dela eta oso gutxiren esku dagoen sektore bat dela. Izanik pertsonentzako oinarrizko behar bat. Horregatik guk proposamenetako bat da sektorea bera publifikatzea. Pertsonen beharrak asetzeko jarduerak publikoak izan beharko lirateke. Eta justizia irizpide batekin funtzionatu beharko lukete, eta ez negozioaren ikuspuntutik ez. Eta nik uste dut energia sektorean sufritzen ari garen guzti hau, hori izan behar dela eztabaidaren abiapuntua. Gero eztabaidatu beharko da, zenbat energia kontsumitzen dugun, zenbat kontsumitu beharko genukeen, zen murrizketa eman behar diren, energia berriztagarriak beharrezkoak dira, bai, baina energia berriztagarriak ekoizten baditugu fosilen ekoizpena ere desagertu beharko da, hor inok ez dio heltzen. Ari gara esaten energia berriztagarri gehiago behar dugu, instalazio gehiago behar dira, baina inork ez du aipatzen energia fosilarekin funtzionatzen duten Boroako zentrala edo Bilboko portuan dagoena edo Kastejoren daudenak, hoien itxiere inork ez du aipatzen, bakarrik aipatzen da energia berriztagarri gehiago ekoiztea ez, hor badago eztabaidan abaniku oso handi bat, eta azken aldian eztabaida batez ere medioetan zentratu da instalazio handi hauen kokapenaren inguruan, eta horretara iritsi aurretik sektorea bera eta sistema berak eraldaketa izugarri bat eman behar du. Ez horre aipatzen zenuen ez, proposamen nagusia edo bintzat bidea badela publikotasuna ere erronka badirudi oso saia egiten dela ez, egungo panorama ikusita gian bueltatzen gara ez, berriz ere nola egin edo zein beharko luke izan lehengo pausua eta zaten zenuen bezala ez, norden alde bakoitzean. Bai, egia da, sektore bat dela privatizatu zen 80. hamarkadan, baina horren aurretik sektore publiko bat zen, funtzionatzen zuen eta jendearen beharrak asetzeko zegoen sektore bat zen, eta horretara bueltatu beharko ginateke. Borondatea dago ez noski. Elkarrizketa osoan ari gara berriz ere berdinera bueltatzen, ez? Borondate politikoa ez da pertsonen beharrak aztertu eta hori erantzun bat ematea, erantzun justu bat ematea. Politika guztiak azken aldian gutxi batzuen negozioak bermatzeko egiten ari dira, eta hau gertatzen da hainbat kontutan energian, hau gertatu da Europar funtsaken hori eman, hau gertatu da Osakidetzaren krisian, eta hau gertatu da beste hainbat sektoretan. Azkenean politika guztien norabidea hori izaten ari da, baina publifikazioarena izan behar da borroka bat, egin behar dena eta benetan lortu behar dena. Ze horrek bakarrik bermatuko du pertsonen energia eskubidea bermatzea eta justiziaz egitea. Orduan, gu jarraitzen dugu aldarrikapen horrekin, eta ez da hemen esaten dugun gauza bat. Badago nazioarte maila sindikatu sare bat, energiaren publifikazioaren inguruan lanean ari dena. Mundu mailako eztabaida da, ze
globalizazioaren garaian, mundu mailan, politika denak norabide berean doaz, baina kaleko aldarrikapenak ere denok antzeko norabidean goaz. Ez da hemengo eztabaida bat bakarrik, leku askotan ematen da eta lortzen ari da adibidez herri maila edo eskualde mailako komunitate energetikoak sortzea administrazio publikoaren partaidetzarekin, eta hor badaude alternatiba txikiak, baina egia da sektoren publifikazioa izan behar dela azken helburua gai honetan. Eta planteamendu hau, kokatze aldera denbora nolabait esateko, eta aipatu dituzun guztiak aintzat hartuta zer litzateke epe luzera begirako proposamena? Bai, egia da horrelako eraldaketa bat ezin daitekela urte batean edo bostean edo 10ean eman, Urrengo hamarkadetarako proposamen bada, edo urrengo hamarkadetan egin beharreko prozesu bat da. Eta zorionez gaur egun oso zaila ikusten den prozesua izan da ere, hamarkada asko edo hamarkada batzuetarako bidea izan da, prozesua bera garrantzitsua da. Gaur egun hau defendatzen dugunak agian ez gara horren beste izango, baina urrengo urteetan joan behar gara kontzientziazio maila hori irabazten, eta horretarako ezinbestekoa da egiten den diagnosi hori ere ezagutaraztea, zein da daukagun egoera eta zein da gizarteak dituen beharrak. Eta pixkat bide hori eginez, prozesuan bertan, agian lorpen txikiak izango dira, baina pertsonak beharrezkoak ditugun gauza horiek lortzen joaten baldin bagara, trantsizio hori egiten joango gara. Guk ez badugu egiten egingo dute beste interes ekonomiko batzuek dituztenak, eta hori okerrago izango da. Beraz, bukatze aldera Ainara ikusten duzu gizartea prestalako erronka potoloari heltzeko? Nik uste dut gero eta diskurtso zabalduagoa dela trantsizioaren beharra. Gero, galdera zailagoa da erantzuteko zenolakoa izan behar den trantsizioa, baina guk uste dugu gizartea gutxienez informatu egon behar dela, gero prest egon alizateko. Orduan, lehenengo pausu hori izan behar da, pixkat egoera honen sozializazioa eta alternatibak badaudela azaltzea eta borroka hori egitea. Eta zenbat eta lorpen handiagoa izan hortan, jendearen prestutasuna nik uste dut gehitzen joango dela. Azkenean bakoitzaren bizi baldintzak eta bizi kalitatea dago jokuan. Beste enpresa handien irabaziak guri azkenean egunerokotasunean ez digute inongo onurarik ekartzen, beraientzako bakarrik dira. Orduan guk gure borrokak egiten ditugu gure bizi baldintzak eta gure bizi kalitatea bermatzeko eta hori justiziarekin egiteko. Behintzat eskerrak bide horretan badela nor dagoeneko. Eta hortxe zuek baita ere eta honekin esatea, horixe mi esker Ainara gurekin tartetxoa konpartitzearen jarraituko ditugu gertutik datozen pausuak eta besterik gabe hurrengora arte. Zuri aukera ematearrek. Eta horrela iritsi gara albiste geren bukarara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.esaten duen eskuragarri gero azten izan. Lan guzti honi deitu dio erori beharraina. Eta, egia da, erori beharraina datza bizitzak edo bizitzan zehar ibiltzearekin prozesu guztiak, ez dakarren guztia. Dela, altxatu, erori, ibili, altxatu, erori eta hori. Erori beharraina, ibili beharraina eta berriz altxatu edo berpiztu beharraina. Eta, jeisteko eta erortzeko denbora egon da, galera pertsonalak eta horrelako gauzak, eta pixka bat bai hortikan hasi egin dela diska edo guzti hau. Lumatxoak gara, 6 dantzariz osatutako taldetxo bat, eta
gara Iker, Tania, Izadi, Naia, Daina, Tani, eta ezagutu ginen Alaitzeko eszenikoa egiten, batxilergoa. Atal hontan mugikortasun jasangarriaz arituko gara. Gure gizartean kotxeak ordezkatzen duen eredu jasangaitzaren aurrean alternatibak eraiki beharko ditugu. Batetik erronka klimatikoa daukagu, baina gainera desoreka territorial eta sozialak ere agerikoak dira. Ba al daude alternatibak? Bidea egiten ari ote da jasangarritasun hori bilatze aldera? Hortaz aritzeko erreportaje interesgarri bat ekarri dizuegu gaur. Eta beti bezala, solaskideak eukiko ditugu beraien gogoeten bidez, gai honen inguruko argi ilunak ezagutzeko. Bukatzeko, Koldo Gartziaren errezeta goxo bat. Beraz, badakizue, ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara. Gaurkoan, Nafar Pirineotara hurbilduko gara. Uztarrotzera hain zuzen ere eta bertan, Jone Alastuei alkatesak hitz egingo digu bertako mugikortasun planaren inguruan. Bueno, egia da Pirineoko herri hauetan kotxeak nahiko garrantzitsuak direla, ez dugulako olako beste medio publikorik mugitzeko. Bakarrik dugu autobusa Iruñera egunean behin joan eta egunean behin buelta. Eta gero duela 2 urte jarri zen martxan plataforma bat, kudeago izenekoa kotxea konpartitzeko, eta egia da adibidez Erronkari barrean ez duela oraindik arrakasta handiegirik izan, baina beste herri batzuetan bai. Hemen azkenean garraio hori gabe, herri askotan ez ditugu zerbitzu guztiak, herri gehienetan, orduan nahita nahiez mugitu behar gara. Medikua hemen adibidez, Uztarrotzeren kasuan, izaten dugu astean 2. 2 goiz etortzen da medikua zati bat, ez goiz osoa, medikua eta erizaina. Eta gero bestera, Izagara. Orduan hor, lehen aipatu ditudan, edo elkar laguntzak egin behar dira, edo kotxea izan behar duzu. Eskolara dago garraioa. Aurrak hartzen dituzte, aur eskolara ez, hor gurasoak ibili behar dira joan datorrian, baina eskolara bai, garraioa dago eta herri guztietatik pasatzen. Bai, ibar guztietan. Nahita nahiez, jarraitu nahi baduzu ikasketekin Iruñera joan behar duzu 16 urterekin. Orduan, esan dezakegu, Iruñetik gauden distantziara egonda, ezin dugu joan eta etorria egin, eta orduan esan dezakegu 16, 24